Jesus Altuna naiz, biologoa, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle jubilatua. Nire bizitza luzean, historia aurrea izan da nire ikerketa. Eta hau da arkeologia, eta honen barruan arkeozoologia. Hasi nintzenen gai hau hemen basamortu bat zen. Naita nahi ez kanpoa eta behar izan nuen. Nik Alemaniara jo nuen. Bigarren azterketa nirea izan da Labarrietako artea, aurrekoari lotuta. Hemen leku zoragarri baten gaude, ekainen. Leku honi ordu asko eskaini dizkiot nire bizitzan. Ekainek bi altxor mantenden zen ditu. Barru-barruan Labarrietako arte ederra eta bere sarreran aztarnategit bat. Hau aurkitu zanen, bai bertako eta bai estaduko agintariek turismoari iriki nahi zuten koba hau. Honek diruzak ekartzen bai zituen. Guk ez genuen hori inolaz ere nahi, diruzak bai ekartzen zituen, baina baita kalte handiak ere. Horregatiken, 3 helburu ipini genitun. Bat, ikartu ondo, barrua eta sarrera. 2, mantendu, zegoan bezala. Eta 3, zabaldu. Honek bere funtzio soziala bete zezan. 3 bete ditugu. Ikertu ditu, gu, baztar guztiak, eta argitaratu, mantendu dugu, zegoan bezalaxe, milaka urtetan egondan bezalaxe, eta zabaldu dugu, aran berean erreplika bat eginez.